baditugu era desberdin batzuk drivetik gure artxiboak OneDrivera pasatzeko. Nik hemen ikusiko dugu bat, nire ustez nahiko interesgarria dena. Interesgarria, momentu batean esploradore moduan erabili aldugulako, orduan pasatu ditugu artxibo guztiak edo nahi ditugunak bakarrik, eta beste alde batetik, ez bakarrik Drive eta OneDrive-kin erabili aldugu, baizik eta beste odeian dauden zerbitzu batzuekin. Dropbox, Mega eta bar. Bueno, ikusiko dugu. Bada programa bat, Air Explorer du izena, orduan jartzen badugu Air Explorer bilatzailean, lehenengo estekan izango dugu, aukera. Bueno, hemen sartzen gara bere horrian eta deskargatuko dugu Windowserako. Deskargatuko dugu eta gero instalatu noski. Gordeko dugu eta deskargatzen denean instalatuko dugu. Instalazioa beti bezala, nahiko erreza da, gazteleraz agertzen da, jarriko dugu ok, eta joango gara instalatzen. Beti bezala, instalazio guztietan gertatzen den moduan, onartu eta bai. Badago eginda, ezengo diogu amaitu, eta zabalduko da programa. Txikituko dugu hau, eta egingo dugu haundi. Betu, hasi bezain programak, ja eskatzen digu zein odei zerbitzuak konektatu nahi ditugun. Badago berzio bat, doan berzio bat, eta badago beste bat premium ordaintzekoa. Ordaintzeko berzioan, adibidez, Drive-en baldin baditugu kontu bat baino gehiago, 2 edo 3, guztiak hartu ditugu. Doaneko berzioan bakarrik kontu bat hartu behar alda. Drive-eko kontu bat, OneDrive-eko beste kontu bat, eta horrela. Hasiko gara, orduan, 2 kontu horiek, Drive eta OneDrive, kudeatzeko. Sakatuko dugu lehenengoz OneDrive, Google Drive, noski eskatuko digu hasteko saioa, nik esango diot Jose IKT, berretsegunezerola.net, eta esango diot baimendu. Noski eskatuko dit pasaitza, sartzeko, jazta, behar bada, ez dit eskatu, zuei bai eskatuko dizue, baina niri ez dit eskatu, behar bada, ja aurretik neukarako hasita saioa hemen, Jose IKT, bestera zuei eskatu, baina egin eta keto. Etxiko dugu orduan lehiu hau, zabalduko dugu programa, eta badaukagoia kontu bat gehituta. Gehituko dugu beste kontu bat, orduan, egingo dugu añadir, eta orain gehituko dugu bat OneDrive-ekoa. Hemen badaukago OneDrive, OneDrive Chin, eta ez dakiz zer, OneDrive egingo dugu. Eta jarriko dugu zein konturekin jolastu nahi dugu. Kasu honetan, eskatuko dit pasaitza, kontu horren pasaitza, eta baditu ja 2 kontuak. Jarraitu aldugu gehitzen kontu gehiago, ezberdin gehiago, nahi ditugunak. Baina hori bai, enpresa bakoitzaren edo plataforma bakoitzaren bakarrik kontu bat. Egingo dugu zerrar, eta zabalduko dugu programa, egingo dugu handia. Eta orain ja, hemen baditugu 2 leio, bat hemen eskerrean eta beste bat eskuinean, joango gara, jartzen, bakoitzean nahi duguna, orduan gehi ikurrean sakatzen badugu, hartuko dugu, adibidez hemen, Google Drive-ekoa. Eta hemen, hartuko dugu, gehi ikurrean sakatuz, OneDrive-ekoa. Luzatuko da pizka bat kargatzen behar bada 2 kontuak, kargatu egin dira ja, 2, hemen daukat nire Drive kontua edo, eta hemen daukat nire OneDrive kontua. Hemen bakarrik egin beharko dugun, izango da momentu batean nahi ditugun artxiboak, adibidez hemen argazkiak, kopiar, kopiatu, eta hemen nahi dugun lekuan itxatzi, besterik ez. Orduan jolastu aldugu, aldrebez noski, berdin. Jolastu aldugu orduan 2 kontuekin, eta nahi ditugun artxiboak kontu batetik bestera eraman.
oso erreza eta oso erabilgarria. Badago, noski erabat pasatzeko driveko artxibo guztiak OneDrivera, baina hemen badaukago aukera pasatzeko banan-banan. Eta ez bakarrik hori, baizik eta daukagula aukera gehitzeko beste kontu batzuk eta jolasteko beste kontu batzuekin. Bueno, hemen badago beste gauza bat baita ere, sinkronizar, baina hemendik egin dut den, behitu hemen sortu dut karpeta bat 00 sinkronizatu, eta behin badaukat baita ere karpeta sinkronizatu. Bi karpeta horiek sinkronizatu al dira, edo sinkronizatu aldu osoa, bi kontu osoak sinkronizatu ditugu. Nik honetan jolastuko dut honekin, bi hauekin, eta orduan sinkronizar sakatzen badut, bitu, ezabatuko dut, hemen lehen sinkronizatu ditut, eta hemen badaude bi artxiboak errepikaturik, egingo dut eliminar hori, eta hori sinkronizatuko ditut bi karpetak. Baditu ja sinkronizatuta, orduan esango ditu sinkronizar karpetas aktuales, orain pikaturik dauden karpetak sinkronizatu. Baditugu era desberdin batzuk, hemen agertzen da espejo, replicar el lado izquierdo del derecho, eskerrean agertzen dena, eskuinean baita ere agertu behar. Badaude beste era batzuk, joan duzue aztertzen, baina, egingo dugu hori, espejo, eta egingo dugu aceptar. Egingo dugu comparar, konparatuko ditu bi karpetak, eta bitu noski aurkitu dugu, hemen dagoela artxibo bat, eta hemen ez dagoela. Sinkronizatu docx. Egingo dugu iniciar, eta, eginda dago, sinkronizatu dira bi karpetak. Izten badugu, sinkronizatu agertzen da hemen. Orduan hemen egiten diren aldaketak, sinkronizazio horren bidez, agertuko dira baita ere bestean. Programa nahiko erabilgarria oso ondo, gauza batzuk egiteko. Eta hemen bitu, beste kontu bat gehitzeko, sakatzen badut gehikurrean, editar kuentas, eta berriro gehitu alditut beste kontu batzuk. Ni frogatu dut adibidez dugu eta ez du hartu, baina frogatu dut Mediafire eta bai, eta suposatzen dut beste kontu batzuk erabiltzen bai dituzuela, hor jarri ahal duzuela. Orduan, nire ustez oso erabilgarria sinkronizatzeko ala driven ditugun artxiboak eta dokumentuak OneDrivera eramateko.